Hirugarren bideo honetan, enpresa bat parte hartutako erakunde bihurtzen deneko une garrantzitsuaz hitz egingo dugu, baita hauek enpresa konbentzionalekiko dituzten desberdinak aipatu. Enpresa batek hainbat une bizi ditu bere bizitzan zehar. Une erabakigarri bat jabetzaren erretiroa da, hau da, erreleboa eman behar den momentua, eta enpresatik horrela hainbat erabaki har daitezke. Erabaki horietako bat, negozioa hirugarren bati saltzea da, beste bat negozioaren itxiera, eta hirugarren bat proiektua bertako langileekin, hau da, enpresaren bizitza osoan bertan egon diren horiekin jarraitza izango litzateke. Negozioa bertan lan egin eta gertutik ezagutzen duten horiek erosi ahal izatea aukera paregabea da, azken batean honekin helburu hirukoitz bati erantzuna ematen zaiolako. Alde batetik inbertsioa berreskuratzea, erakundea eta proiektua bera mantentzea, eta enpresa berak lurraldean kokatuta jarraituko duela bermatzea. Enpresa parte hartu bat sortzea eragin dezakeen beste kontestu bat, negozioa beraren birmoldak eta egoerak dira. Zenbait arrazoiengatik enpresak berregituratzea edota negozio ildo berriak sartzea beharrezkoa duen egoeraz ariko ginateke kasu honetan, eta klabea iruditzen zaigu oraingoan ere langileen parte hartzea. Bestalde, enpresak bertako langileek proiektua bere sentitu dezaten nahi duenean, hauek kapitalean parte hartzea plantea daiteke. Hauek konprometituago sentitu daitezen eta horrela pertsona horien ezagutza eta talentua atxikitza bermatuz enpresa bertan. Enpresa parte hartua alternatiba errealista bat izan daiteke enpresaren salmenta edo itxiera baten aurrean. Izan ere, alde batetik jabetzak bere inbertsioa berreskuratzen du, abantaila fiskal garrantzitsuak izan daitezke, kalitatezko enplegua mantentzen da, eta bazkide eta langile izaera bikoitza duenez, enpleguaren segurtasuna bermatzen da, bestalde talentuaren eta ezagutzaren atxikipena indartza lortu daiteke, eta horrela autonomia, motivazioa eta beraz proiektu partekatu indartsu bat lortuz. Enpresa parte hartuaren ondorioz, pertsonek lotura handiagoa dute erakundearekin eta gizarte kohesio handiagoa sortzen da. Horrek erakunde lehiakorragoak eta iraunkorragoak lortzen laguntzen du, gustura eta konprometituta dauden pertsonek osatutako komunitateak eraikiz eta lurralde justuagoak sortuz. Beraz, zure enpresan horrelako enfokeren bat implementatu nahi baduzu edo eta galderari baduzu, gure webgunea bisitatu dezakezu edo eta gurekin harremanetan jarri. Laster arte!